Aurrezko unkigarria dantzatu dute Realeko jokalari hoiek, Juan Carlos Samaniego Tximist, klub txuriurdinean arrasto sakona utzi zuen prestatzaile fisikoaren omenez. Bost urte Tximist gabe, Usuna Handia. 15 urte pasa dira, lehenengo mailara igo ginanetik eta hemen gaude ia guztiak eta bueno, niretzat eta Tximistentzat espero dut oroimen edo omenaldi bikaina izatea. Ez bakarri futbol mundua, baina emakumeen aldetik zenbat borroka egin zuen eta orain gerora begira nik uste bere irudia zer izan den eta zer den aldarrikatzen degula urtez urtez. Urtero izaten da Tximist Cup lehiaketa haren omenez. Eta aurrenekoz, bere jokalari izandakoak elkartu dira berdegunean. Tximist zenaren senidei elkartasuna adierazi, eta baloiaren inguruan bat egin dute guztiek Eibarko jokalariekin batera. Euren aretxoa oso garrantzitsua izan zen, aurki profesionala bilakatuko den emakumezkoen futbolean. Ba, zegon ba, esaldi bat Euskal Herrian izan zirelako dira eta garelako izango dira, ez? Nik uste horrek markatzen duela emakumeen futbola noraino iritsi den eta noraino daukan oraindik iristeko.